Hezkuntzaren digitalizazioaren inguruan hausnartzeko, nik uste eta abia puntu interesgarri bat dela, desberdintzea oso ondo, gauza bat dela digitalki irakastea eta beste gauza bat mundu digitala zer den ikastea. Lehenengo gauza, datuek erakusten dutena da, agian, espero genitun onura horiek ez direla etorri, kasurik onenean, eta kasurik okerrenean kalteak eragin ditula. Baina hori ez da konfunditu behar, bestearekin, mundu digitala zer den ikastearekin. Eta hori bai egin behar dugu, neurri handi baten, mundu digital baten bizi garelako, eta egin behar dugu zentzuz eta osasun marku bat errespetatuta eta pribatutasun marku bat errespetatuta. Mundu digitala zer den ikasterako orduan, nik uste hor baita ere oso aproposa dela pixat ibilbidea marraztea, eta pixat txikitik handira jutea zentzu horretan, eta jakitea noski, kompetentzia edo mundu digitala zer den ikaste horretan, analogikoki egin daitekela neurri handi baten, gero analogikotik pantailara salto egin dezakegula, behin pantaiaren atzean zer dagoen ondo ikasi ostean, eta pantaiatik gero internetera. Baina pixat hor graduala izan beharko luke, eta bestetik kritikoa, begirada zabal hori izan beharko genuke. Horretik agian kompetentzia digital terminoa erabili beharrean ahalduntze digitala zitzein beharko genuke, jakitea ez soilik klik egiten, baizik eta zer dagoen klik horren atzean, nola ibiltzen diren gure datuak, zer egiten den bertan, ez da hola zer doainik, eta abar luze bat mundu digital edo itxaso digital horrek eskutatzen duena, Eta ahalduntze digital honek noski erronka ezberdina ditu, eta pare bat komentatzearren, agian izan daiteke interesgarria, jakitea erabilera bera, ez dela berez erdigunean jarri beharko litzatekena. Alegia hitz egiten ari gara logika ekonomiko zehatz batetaz, nun produktua eguneratzen joan behar duen, merkatu logika bati erantzuteko, alegia, iraungitze data batez hitz egiten nahi alde batetik, eta bestetik, gainera, etekingarria izateko edo interesgarria izateko izan behar du izugarri intuitiboa. Hortaz, inork ez du Nokia bat ibili behar izan, smartphone bat ibili ahal izateko. Eta gaur egun dauden 40 urteko irakasle orok, ez du behar izan, bere aur eta lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan, gaur ibiltzen dituen pakete filmatikoak ikasi behar izan, gaur paket horiek irakasteko, batetik ez zialako existitzen, eta bigarrenetik heldu garoan ikasteko arazorik ez duelako izan. Beraz, kontu eduki beharko genuke ze lehen esten dugun. Eta lehen este horretan, lehen etxi beharko genuke, ulertzea benetan mundu digitala zer den. Pantaiaren atzean zer gertatzen den, pantaiaren aurrean jarri aurretik. Behin hori mamituta dugunean, orduan hasiko gara interesgarriak izan daitezkeen hainbat produktu ibiltzen. Baina erdigunean kontzientzia ez klik egitea. Ahalduntze digital horretan, ezinbestekoa den osagaietako bat da software librean aritzea eta burujabetza digitala sustatzea. Eta, noski, gure produktuak zeintzu diren, jakin behar dugu zer duten barruan, salseatu, aldatu beharko balitz, eta guzti horretan ahaldundu. Eta hortarako behar dugu kodigo ireki bat eta bertan sartu alizatea eta guzti hau aldatzea. Beraz, software librea eta burujabetza digitala izan beharko litzateke, ahalduntze digital horien osagarri oso garrantzitsutako bat. Batez ere, erabiltzaileak sortu nahi bali maitugu eta ez erabiliak diren herritarrak.